Gure gelan, lehenengo eta bigarren mailan nola egiten dugu ahozkotasuna lantzeko, baina era dibertigarri batean eta egunerokotasunarekin erlazionatuta? Nirekin geratu, azalduko dizudalako. Kaixo artistak, bideo honetan, lehenengo eta bigarren mailan errutina nola egingo dugun azalduko dizuet. Ikusten duzuenez, umeek errutina egiteko korroan eseriko dira. Baina korroan eseri baino lehen sartzeko pasahitz bat esango dute. Kurtso hasieran adibidez, gelara sartzeko ahokorapilu hau. Esan behar izan zuten, baina lehenengo mailan, lehenengo egun hontan, bada lehenengo astean saiatu ziren horrela, bigarren astean iaia 3, agian batzuk ja, bigarren egunetik 3 esaten zituzten, guk lehenengo ahozkotasun dinamikak ikusten hasteko eta bakoitza nola zegoen ikusteko. Adibidez, gau beltza astea, baino lehen zati hau egin genuen eta gau beltzeko astea lehenengo eta bigarren zatia, dana batera. Imaginatu zelako ahozkotasuna landu dugun bakarrik hau goizean eta baita arratsaldean ere sartu baino lehen eginda. Eta zelan esan egun hon edo arratsaldeon aukeratuko dute. Gelara behin sartuta, makinista eta dordoka bat egongo da. Makinistak galderak egingo ditu, dordokak erantzungo ditu. Zein galdera? Zein egun den gaur, zein urtarotan gauden, zein den gaurko ordutegia, begiratu hemen ere jarrita dago, zein eguraldi egiten duen noski, eta azkenik zer dagoen jantokian bazkaltzeko. Eta ez hori bakarrik, gero makinistak arbelean menua idatziko du, eta dordoka hor ere ilaran ibili beharko da adi-adi laguntzeko. Ikusten errutina nola dugun planteatuta? Beste rutina berezi bat daukagu, beste trebetasunak dituzten umeentzako. Begiratu adibidez nola egiten dugun guraldiarena. Adibidez kaskabarra, edo ostarteak, eguzkia, lainotuta badago, euria, eta honekin batera, errutina guztia, logopedia euskarazi esker. Instagramen eskuragarri duzue, pasatuko dizue. Zelan ikusten duzue? Errutinarekin batera, goizeko lehenengo saioan bakoitzak kontatzen du aurreko egunean zer egin zuen eta zergatik. Horretarako, asmoa da haiek lortzea lokailuekin esatea, edo goizean, arratsaldean eta esatea. Gainera, Oukirakasleak Pokemon proiektuan, erronka bat bidaltzen digu gutunaren bidez, Pokemon bat lortzeko. Adibidez, aste honetan Pikachu lortuko dugu, esaldi bat behintzat irakurtzen badugu. Aurreko astean, erronka batzuk izan genituen, esprikatutxu lortzeko eta lortu genituen. Honen inguruan informazio gehiago nahi izatekotan, esaidazue eta bideo batzuk grabatuko ditut, nola ez, gogoratu Instagramen eta harremanetan egon gaitezkeela. Eta azkenik, jolastolki ostean eta baita jantoki ostean ere, korroan eseriko gara eta meditazioa edo erlajazioa egin eta gero, bakoitzak kontatuko du korroan zelan sentitzen den eta zergatik. Horretarako emoziotegi bat hemen daukagu, naiz gelako koloretako monstruen txokoa ere, ezta? Beraz, gehiago ezagutu nahi baduzue, galdeidazue. Baina zue jakitea ere, ume bakoitzak egunero menua ere idazten duela poliki-poliki errutina hartzeko. Esan dudana lehenengo mailan, baina bigarren mailan aukera dute beren egunerokoa idazteko. Eta atzeko partean, astero, prestatzen ditugun ahokorapiloak, abestiak eta guzti pasahitza moduan. Hau bigarren mailan, bestea lehenengo mailan. Eta bigarren mailan ere makinistak menua, dordokak igarkizuna besteen aurrean galdetu eta gero kuadernoan idatziko du. Zelako errutina polita, ezta? Informazio gehiago nahi baduzue? Galdetu eta lasai, azalduko dizuet. Espero dut zuei erabilgarria egin izana. Beste bat arte.